Ez zaibrerik galtzen, nik ez dut eskubideri saltzen. Behin jarritako etiketa bik, nasi naute metriketan ni. Ez dut nahi etiketarik, ez dute edaten oien etiketa. Tik-tak, tik-tak, tik doa zorratzak badakit zer den lokatza. Ahatik enelorratza, usten dut ez galtzeko norantza. Estu sentitzen naiz, besterik ez dut prestu, egoitea ez da ene esku. Amestu, zabestu dut, ez naiz babestu. Aurkeztu naiz, ta ez dute pairik aurreztu. Ez gaitezen izi, baina ikusliteke askina barmen. Ideien ihizi, bat bizi dugu eta guziek amen. Askatasun krisi baten gira bizi, hemen ez da jokatzen garden. Galdegin lehen bizi jasel eta frizi rapeatzea libre alden. Ekin, lotu, utsegin, lortu. Ezin, zigortu ez ginen isilik egoteko sortu. Bidea ekin ez gogozta ekin ez norbere ekoizpenen bidez. Musikaren biznes horiek idinez posible da, zinez. Ekin, lotu, utsegin, lortu. Ezin, zigortu ez ginen isilik egoteko sortu. Bidea egin ez gogozta ekin ez norbere ekoizpenen bidez. Musikaren biznes Etxeratze agindurik ez, baina gauez kalean jende multzoak elkartzeko debekua bai. Horixe da Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako herritarrei arautu diena. Gauerditik hasita goizeko 6etara bizikideak direnak soilik elkartu ahalko dira kalean. Arratsalde on guztioi, Jaurlaritzak ezarritako murrizketa berria ostiralean sartuko da indarrean, kutsatzen kopurua goraka doala ikusita. Hori ala, bihartik aurrera parkeetan, plazetan eta itsas pasealekuetan besteak beste ezingo da jenderik pilatu bizikideak ez badira behintzat. Demostratu da neurriak hartzen diren heinean, horrelako kutsadurak gora egiten duenean, lortzen dela pixka bat kontrolatu ahal izatea. Nik uste labiak beste neurririk ez duela hartu, baita ere konfiantza dago herritarrengan erantzungo dugula era egokian. Askatasuna eta erantzukizuna alde biak dira jarraitu beharrekoak, eta nik uste dut neurri honek lagunduko duela gaurko egoera pixka bat kontrolatzen. Hain zuzen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan beste egun batez 1000 positiboren langa gainditu da. Gaurkoan 1217 kutsatu berri atzeman ditu Osakidetzak. Lurraldeka aztertuz 154 Araban, 511 Bizkaian eta 502 Gipuzkoan. COVID-19 olatu berriaren aurrean Urkullu lehendakariak musukoa erabiltzeko eskatu die herritarrei. Y este es el llamamiento que quiero destacar hoy. Mascarilla, mascarilla y mascarilla. Eta testuinguru honetan Rebeka Ubera EH Bilduko legebiltzarkideak pandemiaren egoerari eta proposamenei buruzko adierazpenak egin ditu legebiltzarrean. 3 puntu nagusi ditu proposamenak. Bat, orain arte erabilitako adierazleak ez dira nahiko pandemia fase honetan. Bestelako adierazleak hartu behar dira kontuan neurriak ahalik eta eraginkorrenak izateko eta prebentzio neurrietan sakontzeko. Zeintzu dira adierazle horiek? Lehen arretako presio asistentziala, hau da, kontsulta presentzial eta mediku, erizain eta administratibo kopuruaren arteko harremana, osasun profesionalen bajen tasa, lehen arretan egunean egiten diren PCR kopurua, trazabilitatea 160tik gora egotea. 2, lehen arreta, unitate epidemiologikoak, aztarnari taldeak eta alerta sistemak indartzea. Eta 3, Osakidetzan behin-behineko kontratuekin ari diren langilei urtebeteko kontratuak eskaintzea osasun sistema publikoa indartzeko. Eta halaber, lehen arreta eta epidemiologia bereziki indartzeko osasun profesional eta administratibo batzuk unitate eta arlo horietara trasladatzea planteatzen dugu. Kasu positiboek nabarmen egin dute gora azken egunetan bortzirietan, bereziki Lesakan eta Baeketa egin zieten 14 eta 29 urte bitarteko bortzirietako gazteei. Azken 2 egunetan bakarrik 158 kasu positibo berri atzeman dituzte bertan.
Eta asteburu honetatik aurrera hegoaldetik Ipar Euskal Herrira sartzeko txertatu gabeko bidaiariei 72 ordu lehenago egindako test negatibo bat eskatu beharrean, 24 ordu lehenago egindako testa eskatuko zaie. Bestalde, pandemiari aurre egiteko Espainiako gobernuak dekretu bidez jarri zuen alarma egoera atzo Espainiako Auzitegi Konstituzionalak ebatzi zuen dekretuaren 2 neurri nagusiak konstituzioaren aurkakoak izan zirela. Zehazki herritarren joan etorria debekatzeko eta aisialdi eta ostalaritza jardurak ixteko erabakia jarri ditu auzitan. Eztabaida handia izan da magistratuen artean eta boto baten alde eskasarekin jarri da auzitan dekretua. Nik nahiko nuke pentsatu, badagoela baten bat oinarrizko eskubideak babesten dituena, ezta? Azkenean egia da, alarma egoera izan zela oinarrizko eskubideen nolabait mugatze bat, guztiok onartuta zela guztion hobe beharrez osasun egoera oso larri bati erantzuteko. Hala ere hori baten batek ikuskatu behar du oinarrizko eskubidei buruz ari garenean. Baina ikuskatu behar duen hori denean, Espainiar estatuko edozein organo judizial, ni behintzat sentitzen naiz erabat babesgabe, justizia egin behar duen hori, da injustizia iturri nagusietako bat, esango nuke gehienetan. Orduan kasu honetan, kokatu behar da Espainiako gobernua desgastatzeko botere judizialetik egiten den saiakera bat bezala, Voxek bultzatuta, eta gainera ere erakusten digu zelako obsoleto geratzen den askotan justizia, ezta? Benetan oinarrizko eskubideen mugatze bati buruzari bagara, momentuan erantzun beharko litzateke, eta momentuan utzi beharko litzateke eragin gabe neurri hori, eta ez urtebete pasata. Delako erabat absurdoa, ez da, orain atzera begira, oinarrizko eskubidea benetan mugatzen ari badira. Baina, kokatu behar dugu hori joko zelai politikoan, baina salatu behar da eta lotsagarria da, nola etengabe organo judizialetatik bideratzen den eta legintzen den politikoki eragiten, desgastatzen, eta nola hor dauden alderdi politiko ezberdinetatik, eta askotan beste sektore oso atzerakoien ordezkariak. Eta hor kokatu behar dugu albiste hau. Eta ekonomia arloan deskarbonizazioa bizkortzeko neurriak aurkeztu ditu Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak. Bruselaren helburua karbono isuriak 2030erako 155 murriztea da. Proposatutako neurrien artean eragin handienetakoa emisio eskubideen ereduaren zabaltzan izango du, eta batez ere autoentzat eta etxeetako berokuntzarentzat eratuko den aparteko eskemak prezioa jarriko dielako isuri horiei, gaur egun energia sektoreak eta industriako instalazio kutsatzaileenak hartzen dituenaren ildo beretik. Emisio eskubide eskema horiei gehituko zaie proposamenak aurrera egiten badu zerga kenkarien eta subsidioen desagerpena erregai fosilentzat. Alegia dieselarentzat eta gasolinarentzat, eta zerga berriak ezarriko dira adibidez hegazkinetarako kerosenoarentzat. Horrez gain 2035etik aurrera errekuntzako autorik ez saltza nahi du Europar Batasunak. Egingarria da, noski, baina kontutan izan behar dugu beti esaten duguna. Kutsadura nahi baldin badugu nolabait ekidin edo jaitsi eta 2050 urtean neutraltasuna lortu, ez da bakarrikan autoelektrikoak ekoiztu eta saltzea, baizik eta horiek izan behar dute nolabait prezio egoki batean, erosteko modukoak izan behar dute, eta beste alde batetikan guztiok kargatu egin behar ditugu. Guztiok autoelektrikoa izan behar baldin badugu, nun edo nun kargatu egin behar ditugu. Biztanle orok ez du garaje bat, bere garajean kargatu ahal izateko, beraz kaleetan dauden autoak non kargatu behar dira. Eta lan gatazkei dagokienez, Tubacexeko langileek manifestazio egin zuten atzo arratsaldean Laudion herritarrei eskerrak emateko eta jasotako elkartasuna eskertzeko. Greban jarraitzen dute Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak kaleratzeak indargabetu arren, zuzendaritzak ez baitie lantegitan sartzen uzten. Orain langileek erabaki beharko dute greban jarraitu ala ez eta horretarako sindikatuek bozketak egingo dituzte. Gaur-gaurkoz Tubacexeko beharginek greban jarraitzen dute,
Zuzendaritzak Amurrioko eta Laudioko plantetako lan gatazkako korapiloa are gehiago estutzea erabaki baitu. Horrela, zuzendaritzak langile batzordeari jakinarazi dio, ez dituela lan txandetan sartuko Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak behartuta berriz onartu behar izan dituen 129 langileak. Hau da, langile horien izena eman du gizarte segurantzan eta etxean izango ditu soldata jasotzen, baina ez die lantegietan sartzen utziko. Bien bitartean, asteazkenean protesta egin zuten Tubacexeko langileek herritarrei eskerrak emateko. Eta eskerrik asko ere, enpresa batzordei, elkarteei, ostalariei, talde politikoei, familiakoei, lagunei eta gainerako aiaraldeko pertsona guztiei. Aste honetan Tubacexeko ordezkaritza sindikatuek langileei galdetuko diete grebarekin jarraitu ala ez. Hau da, sindikatu bakoitzak barne bosketa egingo du eta ondoren langile batzordea bilduko da iritziak bateratzeko. Izan ere, Auzitegi Nagusiak lan erregulazioak indargabetu arren, egoera hori legezkoa da Auzitegi Gorenak enpresaren helegitearen inguruko ebazpena eman arte. Eta 10 hilabete inguru pasa daitezke hurrengo epaiketa egin aurretik. Zuzendaritzak bere aldetik iragarri du onartuta duen aldi baterako erregulazioa luzatuko duela. Beraz, greba bertan bera uzten badute langileak murrizketekin itzuliko lirateke plantetara. Bestetik, 13-13 sumarioko epaiketak uztailaren 26an jarraituko du. Atzokoa 3. saioa izan zen eta 2 guardia zibilek deklaratu zuten lekuko gisa. Poliziek baieztatu zuten zeneik parte hartu zuela ikerketan eta 2008an atzemandako dokumentaziotik abiatu zela 2010ko polizia operazioa. Hala ere, defentsaren abokatuek auzitan jarri zuten guardia zibilen lekukotasuna. Nahita edo nahi gabe konfirmatu du, azken finean hori guztia kontrol judizialik egin gabe. Izan ere, lehenbizi guardia zibilek informazio guzti hori jaso zuen, eta gero txosten bat egin zuen, eta ondoren Fernando Garante Marraska epailearen gana eraman zuen, aldez aurretik esan bezala, dagoeneko grabazio horiekin, zeneik egindako grabazio horiekin, eta ondoren eman zuen Fernando Garante Marraska epaileak Bilboko eta Hernaniko abokatuen despatxoetan egindako miaketak egiteko baimena. 13-13 sumarioaren epaiketako 3. saioan 2 guardia zibilek deklaratu zuten lekuko gisa. Zehazki, Alboka txostenaren arduradunak eta Arantza Zuluetaren zein Naia Zuriarrainen atxiloketan eta horien bulegoen eta etxebizitzen erregistroan parte hartu zuenak. Izan ere, Alboka txostenak sinadurarik ez izan arren poliziak azaldu zuen bera izan zela egilea. Hala, txostenaren arduradunak adierazi zuen 2008an atzemandako dokumentaziotik abiatu zela 2010ko polizia operazioa. Albokaz jardun zuen eta ezer gutxi auzipetu ez, gauzak horrela poliziak nabarmendu zuen Alboka ez zela egitura berria. Alboka es una estructura que ya nosotros conocíamos desde hace muchísimo tiempo. Horrez gain, agenteak gaineratu zuen etaren armak zituen zulo bat aurkitu zutela Frantziako estatuko mendi batean, Bilboko abokatuen bulegoan atzemandako pendrive batean bildutako informazioari esker. Es el que se realiza para dar cuenta a la autoridad judicial del hallazgo de ese zulo. Era berean baieztatu zuen CNI Espainiako zerbitzu sekretuek parte hartu zutela ikerketan. Hala ere, defentsako abokatuek auzitan jarri zuten haren lekukotasuna, kontuan izanik 2010ko atxiloketen unean Madrildik egin zuela atestatu bat. Beste guardia zibilak aldiz Bilboko Elkano kaleko bulegoaren erregistraren zehetasunak eman zituen. Hau da, une oro han egon zela idazkari judiziala.
Amaitu dira aste honetakoak Espainiako Auzitegi Nazionalean eta epaiketak uztailaren 26an jarraituko du Guardia Zibil gehiagoren deklarazioekin. Eta latza da horrela ikustea, eta latza da ikustea oraindik horrelako epaiketa bat dagoela, inolako fundamentu gabeko Guardia Zibilaren txostenetan oinarrituta, baina holaxe agindu zituen marlaskak atxiloketak, eta hau da, enegarrenez ikusten ari garen fundamentu gabeko epaiketa bat, baina oso ondorio larriak dauzkana noski persona askorentzat, eta gero ekarri dituena, torturak, espetxaldiak, eta atzera bueltarik ez duten egoera izugarriak. Orduan, Espainiar estatu askotan zigortua izan da, marlaskak berak lepo gainean dozen erdi kondena dauzka epaiketa ikertzeagatik torturak, baina alperrik. Eta ez dakit, nire iruditzen zait, deklarazio hauek entzunda, Euskal Herritik behintzat agian, mugimendu feministatik aktibatu beharko genukeela, babesare bat, ze atxilotutako persona horiek emakumeak izan direnean, jasan behar izan dute Espainiar poliziaren nolabait aurpegi nazkagarrienetako bat, ezta? Eta uste dute horrek erantzun berezitua beharko. Iparraldera begira, atzo Frantziako iraultzaren urteurrenean jendetza bildu zen Donibane Loitzunen euskal nortasuna adierazteko, baina tentsioa sortu zen auzapezak banderola herriko etxetik atera zuenean. Jarraian, Gianfranco Isirigoyen Donibane Loitzuneko auzapezaren keinua Euskal Herriaren aldarrikapena egiten ari ziren manifestariei. Bestalde duela 55 urte 1976ko uztailaren 21ean Euskal Herriaren izaeraren eta bere eskubide historikoetan oinarritzen zen burujabetzaren elkargune izan zen Bergarako herria. Foruen abolizioaren mendeurrena betetzen zela gogoratzeko Euskal Herriko 100 udal ordezkari elkartu ziren Bergaran herri bat zirela eta burujabetzatik aurrera egin ez dutela adierazteko. Ildo horretan Bergarako udalak hainbat ekitaldi antolatu ditu datorren uztailaren 21erako, alkateen mugimenduaren sorreraren 55. urteurrena ospatzeko. Orduko Debagoienako udal ordezkariak omenduko dituzte batetik eta bestetik Euskal Herriko alkate eta udal ordezkari guztiei dei egin die egun horretan Bergaran elkartu eta 1900 eta 1976an bezala elkarrekin bidea egiteko. Orduan, ondela 55 urte inzen aldarrikapenak, gaur egun badiela egungo, eta egoera desberdina baldin badabe, COVID-19 ondorio sortu dudan testuinguruen ondoren, udalok badaukagula zesana, badaukagula herrigintzan eta geure herri segitzeko lan egiteko bihar bat eta gogo bat, eta esparru hori aldarrikatzea aurreikusten dugu, datorren hilaren 21ean Bergaran ingoan ekimen horretan. Beste gai batzuei helduz gaur izan da esklerosia anikoitza eta 71 urte dituen bilbotarra etxegabetzeko auzia. Carlos Aguriano apezpikuaren jabetzako pisu batean bizi da eta goltzaindegia kaleratu egin nahi du. Eguerdian epaitegiaren atarian elkarretaratzea egin dute maizterrak sindikatuko kidek eta auzotarrek babesa eman diote. Eta Donostian desgaitasuna duen adin txikiko neska bat bortxatzeagatik auziperatutako gizonezkoa absolbitu egin du auzitegiak. Fiskaltzak 13 urte eta erdiko espetxe zigorra eskatzen zuen. Donostia erdialdeko etxe okupatu batean desgaitasuna duen 17 urteko neska bat bortxatzea leporatzen zioten gazteari. Gipuzkoako auzitegia baina zalantzan jarri du neskaren bertsioa, aurkitutako ebidentziek ez dutela honen errelatoarekin bat egiten argudiatuta. Epaileak dio emakumeak ez zuela bortxaketa bat pairatu izanaren inolako arrastorik. Bien bitartean 17 eta 16 urteko kartzela zigorrak ezarri dizkiete Orkoiengo talde bortxaketako 3 auzipeturi. 100.000 euroko kalte ordaina eman beharko diote biktimari eta 15 urtez ezingo dute emakumearengana hurbildu. Auzitegiak beste 2 akusatuak absolbitu ditu.
Bilbon berriz 59 urteko gizonezko bat atxilotu dute ostegun honetan, arreba esku eta hanketatik lotu eta autoan indarrez eramaten ahalegintzagatik. Baina harengana ez hurbiltzeko epaiaren agindua usteagatik ere. Emakumeak askatu eta ihes egita lortu du. Eta orain nazioarteko gaiei helduko diegu Irlandara begira jarriz. Alderdi eta eragile guztiek gaitzetsi dute bake akordioaren aurretik gertatutako guztia preskribatzeko Londreseko gobernuak duen asmoa. Ipar Irlandako unionistek zein errepublikarrek eta baita Irlandako errepublikako gobernuak ere ez dute bidezkotza jotzen Johnsonen exekutiboaren lege proposamena. Irlandan ez dute begionez ikusi Johnsonen gobernutik irtendako amnistia plana. Errepublikarrek zein unionistek gaitzetsi egin dute Ipar Irlandan gatazka armatuak irauntzuen 30 urteetan hildakoen kasuak ikertzea galaraziko lukeen legean. Segurtasun indar Britainiarren biktimen senideek salatu dute legeak impunitatea emango liekela urte haietan Ipar Irlandan jarduntzuten polizia eta soldadu britainiarrei. Iraren biktimen senideek bestalde salatu dute familien mina sakrifikatzen ari dela Johnson bere interes politiko propioaren mesedetan. Politikaren arloari dagokionean Jeffrey Donaldson DUP alderdi unionistako buruak nabarmendu du lege egitasmori denek gaitzetxeko dutela Irlanda iparraldean. But I cannot believe that the path to reconciliation is made easier when we sacrifice justice. Ipar Irlandako gobernutik ere kritikak jaso ditu lege proposamenak. Michelle O'Neill, Ipar Irlandako lehen ministrorde eta Sinn Féineko buruak, iparraldeko jendearekiko, gatazkaren biktimekiko, bake prozesuarekiko eta akordioekiko mespretsuz jardutea leporatu dio Johnsoni. All the 5 political parties here are opposed to an amnesty. All the victims and survivors groups are opposed to an amnesty. Irlandako Errepublikako gobernuak ere kritikatu du Londresen asmoan, eta halako gaiak Dublinekin negoziatuta landu beharko liratekela nabarmendu du. Ipar Irlandako gatazkako auzipetzeak preskribatzea da funtsean Londresek proposatzen duena. Praktikan amnistia moduko bat izango litzateke, eta bake akordioak sinatu aurretik Ipar Irlandan egondako erresuma batuko soldaduei, talde paramilitar realistei eta Irako kidei eragingo lieke. Eta migrazioarekin lotuta aurtengo lehenengo 6 hilabeteetan gutxienez 1.140 migratzaile hil dira Europara iritsi nahian itsasoa zeharkatzen ari zirela. Nazioarteko migrazio erakundeak emandako datuak dira horiek. Iazko datuekin alderatuta nabarmena da hildako kopuruaren hazkundea bikoiztu baino gehiago egin baita. Iazko lehen seihileko datuak erreparatuz 513 izan ziren zeharkaldi saiakeretan hildako migratzaileak. Europara iristen ahalegindu den migratzaileen zenbatekoa ere hazi eginda erakundeak baieztatu duenez. Iaz epe berean erregistratutakoak baino 148 gehiago zenbatu dituzte aurten. Zehazki, aurten 75.572 migratzaile zenbatu ditu elkartaren munduko migrazio datuen analisirako zentroak. Txostenako hartarazi du datuek gora egin dutela lehendik ere uretan galdutakoen bilaketa eta erreskate operazioak nahikoa ez direnean. Kulturari ekingo diogu orain Mozart eta Brahmsen piezak interpretatuko ditu Euskal Herriko Gazte Orkestrak udako biran. Uztailaren 25-tik 28-ra Bilbo, Gasteiz, Donostia eta Hondarribian arituko da orkestra Mozarten lehenengo serenata eta Brahmsen 12. serenata jotzeko. Brahms eta Mozart izango dira protagonista aurtengo Euskal Herriko Gazte Orkestraren udako topaketetan. 4 kontzertuko bira emango du orkestrak Bilbo, Donostia, Gasteiz eta Hondarribian. Hain zuzen uztailaren 25ean hasi eta hilaren 28 arte luzatuko den zikloan. Ruben Jimeno zuzendari artistikoaren hitzetan, maixulana den Mozarten 12. serenatak emango dio hasiera egitarauari. Eta lanketa kontrapuntistiko zoragarria duen eta Mozarten ganberengan inspiratuta dagoen Brahmsen lehenengo serenata interpretatuko du orkestrak ondoren.
Bilboko Euskalduna Jauregian emango dute ikuskizuna uztailaren 25ean birari egiteko. Jarraian, 26ean, Gasteizko printzipal antzokira eramango dituzte Mozart eta Brahmsen piezak. 27an berriz, Donostiara joateko txanda izango da, Victoria Eugenia antzokian aritzeko. Eta Hondarribian emango diote amaiera udako biratxoari, uztailaren 28an, Itsasetxe auditoriumean. 4 saioetarako sarrerak salgai jarri dituzte aretoek dagoeneko, eta horiek eskuratzeko aukera dago egofundazioa.eus atariaren bitartez. Bilbora salto eginez hautsak arrotu ditu Guggenheim Museoko pupi eskultura konpontzeko fundazioak martxan jarritako kanpainak. 100.000 euroko finantzaketa kolektiboko kanpaina abiatu dute. Guggenheim fundazioak hartutako erabakiaren aurka agertu dira hainbat erabiltzaile Twitterren. Eta 11 musika zuzenean urteko saioen bilduma bat duzue uztaileko 4 asteetan. Gaurko saioaren berri emango digu Koldo Otamendi aurkezleak. Urtean zehar egin ditugun elkarrizketen bilduma bat da honakoa. Aipatu genuen lehengo astean, kasik denboraldian 40-45 saio ekoiztu ditugu, grabatu, 50 o 60 entsegu lokaletan izan gara kasik, eta horietako lagin bat ekarri ditugu uztaileko saio berezi hauetara, ez? Aipatu genuen aurrekoa maite genuela entsegu lokaletara joatea, bertan ezagutza taldean non sortzen dituen kantuak eta nola, eta bertatik ateratako hainbat kantu ekarri ditugu saio berezi hauetara, ez? Bestetik, Gira naiz taldearen estudioko zuzenekoaren abestiak ari gara banaka argitaratzen 11ko YouTube kanalean. Jarraian Andoni Lertxundi taldeko biolin jolea. Gure estiloetaz hitz egiten daunean beti, eztabaidak sortzetia, ez? Baina, guk esaten dauna da, iten dauna roka dela eta instrumentala dela, ez? Ez deulako abesten. Orduan, batzuk post-rock ere deitzen die, oso aterki zabala da hori, ez? Gauzak horrela, Sutan taldearen aurrera egitea abestiaren bideokliparekin emango diogu amaiera gaurko albistegiari. 2019ko amaieran lehenengo diska atera eta urte zail bat igar ondoren berriro itzuliko da eszenatoki gainera. Gaueko 8:30 Bilboko Euskalduna Jauregian emango dute kontzertua Aurrera Fest jaialdiaren 2. edizioan. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Gaureko jendeak nahiago du telebistan aurrean geratu, telesaioek dioten gezurrak sinestu, ezin dute euren kabuz pentsatu, ezin dute euren kabuz pentsatu, ezin dute euren kabuz pentsatu.
Iritsi da elkarrizketaren garaia eta gaurkoan 8.